Preso daude. Beste asko atxiloketa zentrotan, edota kategorian. Delitua, sistema injusto honek sortu dituen gerra eta miserietatik bizirik ies egitea, edota libre mugitzeko eskubidea burutu nahi izatea. Kokaldeku militarretako baldintzak ezin okerrago dira. Elikadura eskasa, urria den edo existitzen ez den arreta medikua, haurtzarearen abandonua eta abar. Hauetako kokaldeku batzuen egoera benetan larria da. Zoktetxeko adibidez, Tesalonikatik gertu. Bi heriotza egon dira bertan azken egunetan, eta hirugarren bat ospitalean larri dago. Hau guztia inposatu nahi duten Europa eredu honi erantzuten dion sistema polizial eta militarraren behar. Azken asteotan, 100 aktivista baino gehiago atxilotuak izan dira Tesalonikan. Eta migratzaile ontzat erabiltzen ziren hiru etxe okupatu desalojatu dituzte. Europako irizpideak zorrozki jarraitzen dituen Sirizaren esku dagoen Greziar gobernuaren elkartasunarekiko errepresioak isolamenduan eta azturan utzi nahi ditu. Ez dezagun onartu. Más de 50.000 personas, refugiadas y migrantes, están presas en campos militares en Grecia. Muchas otras en centros de detención o en la indigencia, cuyo único delito es haber escapado y sobrevivido a la guerra y la miseria producida por un sistema injusto, o simplemente intentar ejercer su derecho a la libre circulación. La situación en los campos militares es realmente mala, con pésima alimentación, atención médica insuficiente o inexistente, insalubridad, abandono de la infancia. En algunos campos la situación es límite, como en Softes, cerca de Tesalónica, donde ya ha habido 2 muertes y una tercera persona grave en el hospital. Todo ello bajo un sistema policial militar que responde al modelo de Europa que nos quieren imponer a todas. En las últimas semanas, más de 100 activistas han sido detenidas en Tesalónica y desalojadas 3 casas ocupadas para migrantes. La represión de la solidaridad por parte del gobierno griego en manos de Syriza, siguiendo las directrices europeas, pretende que caiga así en el aislamiento y en el olvido. No lo podemos permitir. ¡Vergüenza! ¡Gloria! ¡Río! ¡Libertad! ¡Askatasuna!